Xabi eta Olaz dira pertsona batzuk eguerditan etortzen dienak jolasak egitea gurekin. Jolas oso divertigarria. Aurrera tatzera ikusi pausu berdinak, errepide zuzen honetan. Marraztutako bidetik isiltasuna, aizearen norabidea. Banaia xeria! Tan dauden koloreak, baina bide gurutzeak, dira aukera berriak, aukera berriak. Guardian etortzen dira jolastera eta... Daten batero etortzen dira. Hiru aldiz edo bi aldiz. Aztutako ateak asaltzen hasten dira, euren bilagoaz. Zein da gehiago gustatzen zuen jolasa? Aizeak lastantzen nau orain, aldetara begira sentitu zingurua, eta bertan dauden kolore. Egunero jolas desberdin dela jolastu. Eguerdian jolasak eukitzea. Eta ondo pasatzen dugulako. Kolore berriak Eguerdian jolasak egin eta oso ondo pasa. Zer da gehien gustatzen zaizuena? Neri baloizen. Horri zuri batetik ipuine derrenak, irekiko ditugu batera ateak, oi hartzunak ekarri ditzala erantzunak.